Proiektu baten taupadak. Aitona Donato hasi zuen dena. Bodega zaharrean. Gero, kokapen berri bat kale nagusian. Lehenengo aurpegia eta lehenengo kafea, gure Legazpi zaharrean. Poliki-poliki, lan eta lan. Aspaldiko garaiak atzean utzita, gaztetasun freskura eman zitzaion proiektuari. Eta aurrea! Ole! Hori, hori! Topa! Urteak pasa eta ospakizunetan murgilduta.
hor dago. Urteak aurrera doaz, eta falta direnak gogoratzen, berriro ospakizunetara. Gaur egun, 63 urte pasa eta gero, proiektua aurrera doa. Beti lantaldean, bezeroari gertutasun hori ematen. Ezinezkoa da, nork onartu, hori ala dela, zaila bada. Ez da zinezkoa, zaila bada, badago lotzea, ta eroriz, ikasten bada oinez, has gaitezen, bidea egiten. Izan direlako gara, garelako izango dira. Zuengatik, guregatik, langileengatik, bezeroengatik, lagunengatik. Hau posible da. Mila esker denoi, eta bertan ikusiko dugu elkar.